Gazteok, gizartearen etorkizuna ordu asko ematen ditugu sare sozialetan, albiste ikaragarriak etengabe jasotzen. Gehienetan, gure bizitzarekin jarraitzeko irtenbide bakarra kasurik ez egitea da. Gaur egun egoera txarrenak normalizatzera ohitu gara, bestaldera begiratu arren giza eskubideak adostuak izaten jarraitzen ditu. Konturatzen ez bagara ere, fascismoak arrasto nabarmengarriak utzi ditu gaur egungo gizartean. Atzera pausoak ematen ari dira. Begira, mariposa! Errusiar bezalako herrialdetan ez da errespetatzen maite duzun hori aukeratu ahal izateko askatasuna. Merke erostea garesti ateratzen da. Emakumeen oinarrizko eskubideak ez dira errespetatzen hainbat herrialdeetan. Gure ahotsa isildoa da eta gure eskuak lotuak, ez dugu erabakitzeko aukerarik. Nik bakarrik naiz. Bizitzarru gabe bat. Gure eskubideak beldurrez nitu gabe defendatzeko aukera merezi dugu. Gerrakideak suntsitzeaz gain bizirik jarraitzen duten oinarrizko giza eskubideak ezabatzen ditu. Bestaldera begiratzen dugun bitartean historia errepikatzen da. Dena zerbait sinpleekin hasten da, a priori kalte handirik sortzen ez duena. Baina konturatu gabe, pizkanaka, kaltea gero eta handiagoa da. Konturatzen garenerako, milioika pertsonak giza eskubideak urratzen ari dira pertsona batzuen desadostasunengatik. Urteetan zehar asko sufritu dute orainguk dugun bakea eta egonkortasuna lortzeko. Baina etorri den bezain azkar joan daiteke. Oraindik zerbait egiteko aukera dugu. Egin dezagun beranduegi izan baino lehen. Guk ez badugu ezer egiten, Nork egingo du? Itxaropena gara, etorkizuna gara. We are the hope, we are the future. Nous sommes l'espoir, nous sommes le futur. Women sie won, women sie wilai. Wir sind die Hoffnung. Wir sind die Zukunft. نحن الأمل ونحن المستقبل. Somos la esperanza, somos el futuro. Utzi normalizatzen giza eskubideen urraketak!